Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian Halako Baztan proiektua martxan jarri du. Gaur porru patata purea prestatu behar dugu, baina ez betiko porru patata purea, beraz ez galdu gure programa. Zerrian Halako Baztan udako baratzea. FAO elikadura eta nekazaritza nazio batuen erakundeko agentziaren arabera dieta jasangarriak biodibertsitatea eta ekosistemak babestu eta errespetatu egiten ditu. Egin behar dugu porru eta patata purea. Hortarako garbitu dugu ongi porrua eta xiatu dugu, eta orain aginen xiatzen patata. Biztartean, eltze batean jarri dugu gurina urtzen, eta dena egosiko dugu. Porrua eta patata elkarrekin, xarbota hostoak eta laurel ere bai, eta gatza pixko bat, eta hau egozten dugu. Urakin estaltzen dugu, eta etziko dugu eltzea. Eta orain, 5 minutotan, prest izango da. Patata. Patata berriaren 12 eta 16 tarteko porzentajea almidoia da. Vegetalek erreserba energia gehiena almidoi gisara egiten dute. Baltzenekien patata, landatzea edatu zela Euskal Herri osoan batez ere Araban, independentzia gerra ondoren, bertakoek ikusi zutelarik soldadu frantzesak loditu egiten zirela eta ez alderantziz, eritu soroetan ebatxetako patatak jan ondoren. Porru eta patata dugu egosi hemen. Kenduko digu erramu hostoa, xarbota barra ere bai. Listo. Eta orain, nahi dugunera, dena pastu. Nola nahi dugu, lodi eduki, nahi dugun edap igual uraken du, eta orain pasatzen dugu, eta bihar balime dugu salda pixko bat, hortik hartuko dugu, bai?
Kutsara batekin laguntzen dugu pizkatik aretatik behititzen. Bueno, ikusten duzuen bezala hemen dugu purea. Eta orain, botetxo batean, baino marian sartzeko sartuko dugu. Horrela. Arroltze bat barrura hartuko dugu. Epai. Horrela. Olio pixka bat. Atza. Eta orain, baino marian, 15 minuto, egosiko dugu. Bueno, hemen dugu porru eta patata purea. Gaur utxa prestatu dugu, baina bueno, hemen jakintzazue botatzen aldizuela txistorra papurrak, urdaiazpikoa, ondjoak, eta hau aholku bat jateko. Beti azpitik goiti, bai? Horrela. Hartu pixka bat arroltzea eta horrela. Patata eta porru purea osagaiak: 800 gramo patata, 100 gramo porru, 50 gramo gurin, 2 xarbot adaxka, erramu osto bat, gatza, gainerakoarako 6 arrautza, olioa eta gatza.